Bueno, eta hemen ordenagailuaren beste aldean daukagu Javi Azurmendi, Udalbiltzako lehendakaria eta Erakaldoko alkatea. Javirekin izan genuen edo elkarrizketa bat, duela ez banago, aste bete aste eta piku, koronavirusaren krisia hasi egin zenean, etxean isolatua zegolako. Lehenbiziko galdera derrigorrezkoa edo, zen moduz, zaude, orain, aste beteren bueltan? Egia esan da orain, bai, nahiko ondo, izan ziren 3 egun edo pixka bat txarrak, baina gero, egun horiek pasata, hobera joan nintzen, eta egia esan da, azkenengo egunetan oso ondo nago, eskerrik asko. Posten naiz, berez koronavirusaren afera guztiarekin edo isolamenduan egon zara, baina berez ez dizute proba egin edo ez dizu ezara kasu positibo bat edo estadistikan positibotzat hartzen den hori, baina ere isolamenduan egon zara eta sintomikin, ez? Nola izan da prozesu guztia, proba eskatu zenuen eta hori, nola izan da prozesu hori? Bai, hori da, jende askori bezala, ez zidaten proba egin, orduan zehazki ez dakigu zer eduki dudan. Egin nuen lehenengo gauz, esan zen, Osakidetzak eskura jarritako telefono horretara deitu, hainbat saiakera eta denbora itxaron eta gero, azkenean, txi horretan jarri nuen bezala, izan nuen kontaktatu beraiekin, orduan gero, ondoren, 112 ez nuen deitu nahi, ze hori banekien azkenean kolapsatzea linea hori, azkenean ezela kolapsatu behar, inondik inora, orduan ambulategira deitu nuen, eta ambulategitik esan zidaten, biharamunean medikuak jarriko zela nirekin harremanetan. Justo biharamunean goizean, lagun baten amak ikusi zuen nire txioa, orduan bera mediku jubilatua da, eta borondate bezala dabil arreta telefonikoa emoten, koronavirusaren krisia hasi zenetik, orduan deitu zidan, pizka beraiekin hitz egiteko, nire sintomak kontatzeko, bera konfirmatu zidan, proba zidatela egingo, antzaz omen dela bideragarria jende guztiari proba egitea, eta gero ja denborarekin, hori ikusi dugu benetan dela, izan ere ematen diren zenbakiak eta ematen diren kasuak dira proba egin zaizkien pertsonak, baina gero egongo da jende askok agian pasatu duena eta ez dago zenbakien artean, edo agian sintomak eduki dituena, baina benetan ez duena koronavirusa pasatu, baina ematen diren zenbakiak dira proba egin zaien pertsonena, beraz ez dira guztirakoak. Orduan, hori konfirmatu zidan, eta dena dela, nituen sintomekin nik jokatu behar nuela positibo txat izango bezala. Orduan, azaldu zidan pizka bat, zer egin behar nuen nik sendatzeko, gauzan dirik ez, azkenean paracetamol hartu, sukarra baneukan, sukarra neurtu maiz, eta, pazientzia auki, eta gero baita ere, zer egin eskaltetzeko beste inguruneko pertsonak, eta, komentatu zidan, protokoloa zela, al zenean, espartekatu, ez toaiarik, ez apirik, ez inolako sukaldeko tresnarik, baita ere, eatu behar nintzela isolatzen gela batean, komuna, nik erabiltzen nuen komuna bakarrik nik erabili, lixibaz garbitu nik erabiltzen dituen gauza guztiak, pertsona bakar bat sartu alzela, gelan, janaria emoteko, edo nodelakoa, hor paperontzi bat eduki behar nuela, non, sapiak eta aparteko ondakinak botatzen dituen, ondakin horiek poltsa itxi batean sartu behar zirela eta era berean beste poltsa itxi batean eta sakarrera bota, eta, azaldu zidan, protokolo guztia. Gero arratsaldean ja, ohiko medikuak deitu zidan, eta, antzeko zerbait esan zidan, eta eman zidan baja, aste betez, gero orain dela berriro aurreko gunetan deitu zidan, eta, lusatu dit baja, naiz eta ni bere ondo aurkitu, lusatu dit baja ostiralera arte,
jarraitzeko pixka bat konfinamenduan eta hori momentuz etzetik esateratzeko. Aipatu duzu zuri berez naiz eta koronavirusaren proba ez egin, sintomak edo bazen dituela, zertan datzate sintoma horiek? Zu, propio bizitaz, esango zenuke, gripe baterantzerakoa da, bestelako, ezaugarri batzu dituzu, nola bizi izan duzu maila fisikoan edo? Berez guztiok ezagutzen ditugun sintomak dira sukarra, estula lehorra eta gero arnasa hartzeko zailtasunak. Hori dira aipatzen diren sintomak. Nik ze sentitu nuen, bai egia dela gripe batekin ez naizela horrela aurkitu. Aurreko urte batzuetan edo zer ezberdin nabaritzen nuen, hori bai egia dela. Gero sukarrarekin ere bitxia izan zen. Hasieran oso sukarra bajua neukan, normalena baina askoz bajuagoa, normalean 36,5 daukat, eta 35,2, 35,1, horrelako sukarra neukan, eta egun berean gero pasatu zen 37,4, 37,5. Hori ere ezberdin nabaritu nuen. Eta bai aurreko egunetik, ni gero ez nintzen, gero ondora bai pentsatu dala, baina momentu horretan ez nintzen konstiente, baina aurreko egunean ja nahiko makala aurkitzen nintzen. Eta baita ere gorputzeko min pixka batekin, gaixorik moduan, ja sukarra uki baino lehenago aurkitu nintzen. Gero arnasa hartzeko astuna bezala sentitzen dituen birikiak, baina hori ere ez dakit esaten. Neurri batea psikologikoa zen, pentsatuz gaixorik zaudela eta hori izan daitekela, edo benetan horrela zenik. Orduan baina baritzen nuela astun bezala arnasa hartzeko orduan, baina ez dakit horrela benetan zen, edo nire buruak eragindako gauza bat zen. Gero aipatu duzu saldu zizkizutela isolamenduan aritzeko neurriak, neurri horien teoria praktikara eramatea nolakoa izan da? Ze zailtasun topatu dituzu, nolako izan da isolamenduri garatzea, posible da aipatutako neurri horiek garatzea? Gure kasuan zaila zen, batez ere gela nik bakarrik erabiltzea gela bat, oso zaila suertatu zaigu, ez daukagulako prestatuta beste gela bat norbait lo egiteko hor, bakarrik gaur egun etxean bizi garen familiakideentzat ditugu gelak, eta orduan hori zaila izan da betetzea. Gero hori praktikotasunaren aldetik. Komunarena ere, ez da erraza, hori praktikotasunaren aldetik, eta gero arlo sentimentaletik edo, azkenean familiakideen partetik eta ezin dituzula besarkatu, ezin diezula musu emon, agian animikoki ere zaude zure momentu honean, eta gainera familiaren babesa falta zaizu, babes fisikoa esan nahi dut. Orduan, hori bai zaila dela, batez ere, txikiak direnean seme alabak, ez dira konstiente batzutan, zer gertatzen ari den, eta haiek eskatzen dizkizute musuak, besarkadak, eta, naiz eta saldu, beraientzat zaila da ulertzea, zergaitik ni normalean gainera musu asko eta besarkada asko ematekoa naiz, eta, batean, bat ere ez, orduan, beraientzat hori ere kontrastea izan da. Aste betean asko aldatu da eskualdeko realitatea, eta baita Arakaldokoa ere, zu konfinamendua edo isolamendua zeizenunetik, jende guztia gaude ez, orain konfinamendu egoera batean, eta badirudi urrengo aste eta hilabetean usatuko den egoera dela. Arakaldo batean, zu Arakaldoko alkatea zaren enean, nola bizitzen ari da egoera, ze harreman daude bizilagunen artean, ze esan dezakezu horren inguruan? Esan dezakegu agian, Arakaldo batean, gauza askotan bezala, herri txiki batean bizitzeak kasu honetan dauzkal alde onak eta alde txarrak. Alde txarrak dira, Arakaldo batean ez daukagula oinarrizko janari erosteko komertxorik, beraz mugitu behar gara ondoko hiri batera, Laudiora, orokorrean, erosketak egiteko, eta horretarako edo garraio publikoa edo kotxe hartu behar duzu.
Eta alde honak dira, bai kasu gehienetan, Arakaldo batean, etxeek daukatela etxalde bat, eta orduan bai jendea orokorrean pasatzen ari dela konfinamendu hau etxearen barruan, baina bai daukala agian aukera gehiago eguzkitan egoteko, airea hartzeko, etxalde horretan etxetik atera gabe, eta orduan, zentzu horretan bai positiboagoa izan daitekela herri txiki batean bizitzea. Gero momentu zorionez ez daukagu kasu konfirmaturik Arakaldon, eta gero baita ere saiatu gara laguntza sarea montatzen, beste herri askotan bezala, eta Aiaraldean ere montatu den bezala, eta udalaren partetik deitu diegu 75 urtetik orako pertsonentzat, aberea nola aurkitzen ziren, zerbait behar zuten, eta laguntza hori eskaintzeko. Bagenukan ja bolondresen bat, sarean parte hartzeko prest, baina momentuz, deitu ditugun pertsona nagusiak, atendituak izaten ari dira, zeniden partetik, eta ez zuten behar berezirik. Gero baita ere, zaintza arlotik, inork ez digu eskatu laguntzarik, ez dugu detektatu beharrik, eta gero indarkeria matxistaren arlotik, baita ere, zabaldu dugu emakundek emandako telefonoa eta kartela, batez ere telematikoki, eta gero baita ere, udalaren telefonoa dago, edozein arazuki eskero deitu alizateko. Eta gero, udalaren funtzionamendua itxita dago, udaletzea, denengo momentutik, justo alerta deklaratu zenetik, ja bakarrik zabaldu genuen, langile bakarra zegoen udalaren barruan, eta gero, herritik pizka bat, udaltzaina, eta bakarrik ematen zen arreta telefonikoa eta posta bidezko arreta, eta gaur egun ja itxita dago udaletzea, langile guztiak ari dira beren etxetatik lan egiten, eta udaltzainaren funtzio nagusia da desinfekzioa egitea, lisibarekin eta urarekin garbitzea baranbilak eta halako azpiegitura komunak, eta gero lehenengo egunetik ere parkea, frontoia eta barreko azpiegitura presentatuta daude. Bale, horrekin geratu egiten gara. Javi, eskerrik asko galderei erantzuteagatik eta asko zaindu eta animo. Mila esker zuei eta elkar zaindu behar du denon artean, así que animo guztiei.